Opa, lagunok, niretzat mintzanet, daukan gauzarik garrantzitsuena da, euskara maila mantentzen jarratzea. Zer, ni batzen amizi naiz, eta asko gustatuko litzaidake benetan euskara maila mantentzea, inoiz ez galtzea, eta gainera maila daukadan mailarekin jende gehiagori laguntzea. Orduan, ikustu dut oberen nabari izan dela. Euskara mantentzen saiatzea, euskara nola modu betean edo bestean elkarbanatzea, eta euskara bizi manten jarraitzen laguntzea.